Arri hartuzetik, irin maileako batek, bizitzeko moduri bai eko? Gozaz. Gordun bai. Gordun bai. Bai, zer gaine da zuen, diru baltzien, nilega da zuen. Bai, bai. Zer gaur nizu, jo, dineo negro, zer dineo negro, pero orduan, como deporte minoritario, deporte tradicional vasco, no sé qué, no sé cuántos, itxutzen, itxuan behitzen, hori ez maz, eza, deitut gendun, da jo, deitut, ordein dut, da ondo, da erakostaldi asko, erakostaldi asko, ez abeazteko lain, baina egun pixkan un egin bihertxu bat baukan eta hori horreztu, ba, dirutxo horreztu zuan. Normalean, holango plaza baten, bai. Jaietan da zea? Bai, nik orduan gara jartan berren da marrero, zuan, bilaldiko. Baina jo laste du baten egin egin bost, zapatu maizan bost, eta nuzua 1.000 euro. Bai. 1.000 euro gara egin dala gota bost urte bat diru zuan, azte du baten. No. Ez pelota modun, bitxari be, baina, bueno.